Covida ez dut aspaldi pasa, eta hori da problema. Ze kuriosoa pandemia baten, jolas dela dastamena. Zeo zer sartu zait hor barrura, munduko pikantena. Ahotsa ezin asko goratu, ta sentitzen naiz errena. Hauxe ez dugu horren justua, ni boikotatzearena. Baina ez du esan zer zen. Atzetik ikusi duzu zer zen edo? Zer zen, aurretik zer zen? Gindila. Bueno, horren, azkenengoa. Horren bai. Irunen. Chupatu. Pero vainilla. Canela. Está obvio, ¿eh? Olako adarrak hor kanpoan bai, badauzkagu sarri hainbat, baina alere nahiago nuke, gaur ez sartuta aginak, jokoarena hartu dezue, eta hartu behar aintzat, esan behar dut olako adarra bakarrik dagoela bat, txupatzen hasi eta kanelak zapore ona duen. Bueno, zoriona gure gaurko laukoteari, ospatzeko eta igual zapore txarrak entzeko hemen dago txupito bat zuentzat. Descansito bat egingo dugu, eta Buruzburukora joango gara, bai? Bainatzen. Claro, bero bat, laukote. Baiztona gehiago banatu beharko, hemen begurra eman behar baita asko, eta kerman sartu da ez da sartu txarto, zerbaitengatik dugu Kerman Diaz Franco. Bainez Franco aipatu zedira bordeak, hemen ikusten ditut parean dobleak. Holtzan dabiltzan horiek zeo zer gordeak, ez dira poliziak, baino asko zobeak, baino asko zobeak. Bueno,
jolas berri batekin jarraituko dugu. Txalo bero bat musikariari. Berriro ere binaka jarriko ditugu bertsolariak eta jolastuko dugu bat, bi, hiru jolasera edo 1, 2, 3, responda otra vez, igual gazteiak zarete... Azalduko eta burtsu bat. Bikote bakoitzak nik jarriko diet objektu bat, kontzeptu bat, eta bikote bakoitzak izango ditu 3 minutu koplaka ahalik eta kontzeptu horri gauza gehien gehitzeko. Adibidez, nik esaten badut Europako herrialdeak, esan marko dute Italia, Euskal Herria, más o menos. Bakoitzak bat, koplaka. Errepikatzen dena jakina penalizazioren bat izango du. Lehenengo bikotea beraz, Paule eta Josu. Paule eta Josu izango dira lehenengo bikotea, koplaka. Bombardeo. Bueno, Paule eta Josuren gaia izango da honakoa. Bai? Gaia. Sexu jolaserako balio duten objektuak. Sexu jolaserako balio duten objektuak. Bueno, 3 minutu izango dituzte, beraz, hasiko gara. 3, 2, 1. Baratzerako sardezka, ta bazkariko kutsara. Nik bona txinoak noizbait probatuak ditut jada. Batxino bat enbolaz ja, ufada eta ufada. Ta txina erretzea ere, gozada utxada ara. Ta jadanik aurpegian, jartzen ez dugun maskara. Satisfyerra probatu behar duzu ederra da. Zenek esan dizu ez dudan, hori nik probatu jada. Objektu sexual honena, niretzako Josu zara. Ba oso sexuala zara zu ere ondotik begira. Lubrikante bat bota du, on elkarrizketan tira. Juezen boligrafoak ere bai tinta erdira. Ta botellin hain ederrak banatzen dituzu bira. Ta gorriz margotu diren Espainien espektatiba. Boaren sentsazioa, ai, nik ezin dut deskriba. Aizkora erabiliko dut, banik hemendik gutxira. Gure sexu jarduera asko luzatzen ari da.
Justu kentzen duzunean jantzitako kamiseta. Kamiseta kendu eta tanga jartzen dut tarteka. Alkoholez oreka, galdu horixe dugu oreka. Aizure tirante hoiei ipini dietarreta. Ama eta aita jo egiten ondoko salan kolpeka. Horri begira galduko dut nolabait gaur oreka. Ta noski tarta sexuala izan daiteke tarteka. Vale. Bueno, gordeko dugu beraien puntuazioa amaierarako. Hurrengo ekipoa Oholtzara, Julen eta Unai. Ariketa berbera. Baina gaia ondokoa da. Sexua praktikatzeko leku posiblea. Sexua praktikatzeko leku posiblea. Aztera goaz, isiltasuna mesedez. 3, 2, 1. Horren beste jende jada pasatua den komuna. Kanpoan baso batean, edo lanean jarduna. Zazpikalen ertzean ere derramaitasuna. Eta ajurianean pentsatze biharamuna. Ajurianea ederra da, handena baita asuna. Osakidetzan uzian pentsatu ze osasuna. Salade espera ere ez ote egun txukuna. Ta hau ez da leku txar bat egiteko maitasuna. Zure aitaren etxean ere denontzat mesede. Eta zure ama bada agian hainbeste fede. Jogan biak egon eta gimnasio baten errege. Pilates klasea edo zelai bat ere mesede. Elizan mesa erdian pentsatu zazu ze fede. Edo erroman bertara joan apaiza errege. Kontzertu baten atzean kamerinoan aintrebe. Ta kontzertu erdian ederra litzak ere. Antzokian ere bada hainbeste txoko eskutu. Pentsa komunean sartu eta atean estutu. Edo komunera joan eta segidan damutu. Ruleta baten erdian egingo nuke apustu. Nik holtza bihurtuko nuke baitaren ere ezkutu. Barran txupitoak bota ta gure guztia uztu. Kamareroa utziko dugu hanbarruan mutu. Baina orain ezin dut ze gatillazo bat dut justu. Eta pentsatu zazu metroan denean. Ez aldaube kanpoan aire zabalean. Berdin zait egitea Algorta kalean. Aizu ez alda hobe guztion hobean. Hobean edota alfombran ere bai. Olakotan ibilidat askotan unai. Alfombra haue gaur geratu da alai. Guazen komunera eta egingo dugu jai.
Lehenengo taldeak, lehenengo bikoteak 17 objektu bilatu dituela. 17 da dira. Baina bigarren bikoteak aurkitu ditu 23 leku. Horren ariketa. Bueno, urrengo ariketa ulertzeko pixka bat zaila da, bale? Dislexia kultura ditugu nontzako. Eskuen jolasa izango da. Orduan, lauroi egoera bat jarriko zaizue, eta bi kartel oso elaboratu. Batean jartzen du pentsa eta bestean esan. Hau da, hau altzatzen dudanean, pentsa, botatzen duzuen bertsoa izango da pentsatzen duzuena. Baina, egoera horretan pentsatzen ari zaretena, baina ez duzuena esan nahi, zure buruan dagoena. Eta kartela altzatzen duzuenean, esan, izango da benetan esaten duzuna. Hau da, zure buruan dagoena, baina ez duzuna esaten, norberak bertsolariak altzatuko ditu. Bai? Zuka, bertso berdinan altzatu dezakezu bat, edo bestea. Edo aldatzen joan. Ulertu da? Errepikatuko dut. Egoera bat jarriko zaio bertsolariei. Orduan, egoera horretan, bertsoa botatzen duten bitartean, egoera horretan egongo dira zerbait pentsatzen, baina igual ez dute pentsatzen duten hori esan nahi. Orduan, hau altzatuko dute, pentsa. Baina benetan esaten dutena, altzatuko dute esan. Zuek ulertzen baduzue, perfecto. Laura, egoera botako dut eta ulertuko duzue orain. Eta joan zarete hori pasatzen. Bai. Orduan, egoera urrengoa da. Laurok familia bazkari batean zaudete. Paule, alaba, rezakosa. Eta familia bazkariak gorrotu dituzu. Julene, ama familian bakea egotea gustatzen zaiona zara. Unai, alabaren ligea abizatu barik bazkarira agertu dena. Eta Josu, aitite kaskarrabia zan. Errepikatuko dut. Familia bazkarian zaudete. Paule, alaba rezakosa eta familia bazkariak gorrotu dituena. Julene, ama familian bakea egotea gustatzen zaiona. Unai, alabaren ligea abizatu barik bazkarira agertu dena. Eta Josu, aititek kaskarrabia zan. Bazkari eder bat nahi dut, baina zenbat kontu. Nahi dut, baina gaurkoan ere ez dut lortu. Lararai, larai, lararai, larai, lararai, larai, larai. Nahi dut, baina gaurkoan ere ez dut lortu. Gintonik ta jagerra badaukat zainean, botaka egin behar dut bazkari gainean. Lararai, larai, lararai, larai, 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 larai. Botaka egin behar dut bazkari gainean. Aize majoa unai xalauken monadan, hau sekreta ez badan ba, sortukoa da. Tralarai, larai, lararai, larai, tralarai, larai, larai. Hau sekreta ez bada ba, sortukoa da. Porruz alda, puta bat benetan zetxasko, nire gogoko ebajo eskerrik asko. Larai, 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 larai. Nire gogoko ebajo eskerrik asko. Zein da txapeldun hori, dena hain dotore,
Ai Paule ez nau mozkor, ta ez dago doble, lararai, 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 lararai. Ai Paule ez nau mozkor, ta ez dago doble. Familia bazkaritan zoriontsuak gara, baina zero egin beharra, lararai, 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 lararai. Baina zero egin beharra. Porru patatarekin nolako orruak, fijo berak ekarri ditula porruak. Tralai, larai, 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 larai. Fijo berak ekarri ditula porruak. Paule katxondonago ze sexu jarduna, ez dut gogoan eta non dago komuna. Lararai, larai, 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 larai. Ez dut gogoan eta non dago komuna. Unai gustuko dula porru saldarena, porrua arekatzo erreko zuena. Lararai, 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 lararai. Porrua arekatzo erreko zuena. Unairekin izan dut Kristoren sortea, gero logelan hartu behar dugu postrea, lararai, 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 lararai. Gero logelan hartu behar dugu postrea. Ez sartu jartzen duta, jaja, sartu zara. Hau komunarenakin raiatik pasada. Tralai, larai, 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 larai. Hau komunarenakin raiatik pasada. Oso jarritanago raiazze arroa, joe benetan daukat kriston katarroa. Larai, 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 larai. Joe benetan daukat kriston katarroa. Benetan ez naiz goze ez du esaten, mesez Paulea hasi porru sala jaten. Lararai, larai, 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 larai. Mesez Paulea hasi porru sala jaten. Eutsi horri aitite ez zaude hain txarto, hilko balitzaz ginen elkartu beharko. Lararai, larai, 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 larai. Hilko balitzaz ginen elkartu beharko. Norbait etorriko alda pino egitera, jo buruz bera asko zobe pentsatzen da. Tralai, larai, tralai, larai, tralai, larai, larai. Jo buruz bera asko zobe pentsatzen da. Su colega. Aitona honek ahoan ze atxta ze fuerte, listerine pixka bat probatu daiteke. Lararai, larai, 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 larai. Listerine pixka bat probatu daiteke. Bueno, eta jarraituko dugu aurtengo 2022ko bertsorrondako finalera buruz burukora pasako dira. Unai eta Julenek.
agurtzeko, bakitena marko duzuela ja. Koloretako putitoa. Cámara, qué feo. Eta eta horretan geratuko gara Unai eta Julenerekin eta buruz-burukoarekin hasiko gara. Neska alaia naiz, askea, kantatzea gustatzen zait, eta esperientzia berriak probatzea ere bai. Julenek hau esan du. Gizon heldua naiz, kiroizalea, oso jatorra, prestua eta esperientzia berriak probatzea gustatzen zaizkit. Gaur, geratuko zarete lehenengo aldiz, eta urduri zaudete. Geratu aurreko azken hizketalditxoa egiten ari zarete, aplikazioaren bitartez, errepikatuko dut. Tinderren elkar ezagutu duzue. Batak besteari nolakoa den azaltzerakoan gezurtxo batzuk esan dizkiozue. Unai, zera esan du bere deskribapenean. Neska alaia naiz, askea, kantatzea gustatzen zait, eta esperientzia berriak probatzea. Julenek hau esan du. Gizon heldua, kirolzalea, oso jatorra, prestua eta esperientzia berriak probatzea gustatzen zait. Gaur geratuko zarete lehenengo aldiz eta urduri zaudete. Geratu aurreko azken hizketalditxoa egiten ari zarete orain aplikazioaren bitartez. Naiz ta gozoa baden berez hemen bira, aldatu nahiko nuke dudan perspektiba. Nire hortan ona naiz, bueno baina tira, kantatu iezadazu pixkat belarrira. Kantatu iezadazu pixkat belarrira. Zuk diozun urtean, ez zinen jaiozu, nire belarrieri zerbait esaiozu. Ni zoriontxua naiz, pozik horren ontxu, ta deitzen dindutena denek zoriontxu. Deitzen dindutena denek zoriontxu. Zor izan da naiz ezin den izan kabala, pentsatuko dut hori zela naturala. Eta hemen nago ni, beti nagoala, ez da fariasa baino keadari dala. Ez da fariasa baino keadari dala. Hori pekatua da, onartzea funtsa, Tinderren edo norbait arroputza. Belarritik entzun da, zerbaitek dit bultza, ez dakit baina duzu Kristoren gorputza. Ez dakit baina duzu Kristoren gorputza. Bularretik hileak sarritan du bultza, talasai ez dutetanik inor abusa. Baina nola hemen gauden naizen zure musa. Baina nola hemen gauden naizen zure musa, zuk ere astintzazu pixka bat gorputza. Zuk ere astintzazu pixka bat gorputza. Ostia batzuk hartu zori ez da broma,
zerbait badut zuretzat sakona. Alkandora, takalba, zer nolako zona, Aitor Mendiluze etor zaitezona. Aitor Mendiluze etor zaitezona. Eta lasai jada ez dudan gomuta, ilea nola aspaldi zitzaidan eskuta. Etorri zaite hona tan ere eskuta. Etorri zaite hona tan ere eskuta, hola gurutzilkatu beharko nauzuta. Hola gurutzilkatu beharko nauzuta. Etorri gurutzera, ez izan alproja, ni naiz faltatzen zaizun salsa bat de soja. Naiz eta hemen egon, zer nolako hoja, etor zaite nirekin, ni naiz zure esponja. Etor zaite nirekin, ni naiz zure esponja. Zuk xurgatu behar dezu espazu nahi perka, naiz eta nire nagon gaur gogoz beteta. Baina baleko nola den daukadan beta, intensoa baldin bada balio diteta. Intensoa baldin bada balio diteta. Intensoa gainera intentzioarekin, egon gaitezke izan, ekin eta ekin. Kalba gogoratzeko hainbeste alegin, nik lapurtzean zeunden Aitor berdin. Nik lapurtzean zeunden Aitor berdin. Birritan esateko zara nahiko putre, Aitorrena da eta niretzako kutre. Beraz hori zuk ere gordezazu zuke, kendu beloa hileik duz, kendu zuk hilerik daukazun ikusi nahi nuke. Zuk hilerik daukazun ikusi nahi nuke. Mozorroa kendu eta Julen eta Unai ditugu bueltan. Eta urrengo ariketarekin jarraituko dugu. Urrengo jolaza izango da telebistan oso famatuaren pasapalabra jolaza. Orduan bainik eta bai nirekideak botako dizkiogu letra bakoitzarentzat. A, B... Z, ez dago euskera, letra batzuk desagertuko dira bezala jotik, baina bueno. Letra bakoitzarentzat botako dugu puntu bat eta definizio batekin eta beraiek hitza asmatu beharko dute. Eta hengo utanakabe bat, ez nahi gogoratzen, no? Dale a la cabe. Ese es, isiltasuna. Ya, que cómo lo maneja.
Atrakzio sexualik gabeko pertsona. Anormala behar duolako pertsona. Horrela jartzen zara, bazaude katxondo. Bero izango da eta gaur gara egongo. Urduri zaudenean biankak korrela. Seguru nago hori dardarka bat dela. Liatu aditzaren, liatu aditzaren sinonimoa da. Enroiatu izango da hori behar da. Efe, ligatzeko olako batzuk sartzen dira. Beti kasinoak ta fitxa bat dira. Belarrira hitz egin eidazu horrela. Goxo esan dut eta beharko horrela. Esperma esateko bestelako hitza. Hasia izango da zuaitzen bizitza. Gozagarri liteke hemengo zuloa. Ipurtzulo entzun dut eta hortxe doa. Jota, larrua hitzarekin dijoan aditza. Jogabe sakonago ez dugu bizitza. Gizonak egin aldu eta ez elizan. Kaka gainean edo kokoteraino izan. Kampaia joko. Sinonimoak dira maitia bihotza. Laztana entzutean benetan zepoza. Hemen, Espainiarekin juntatzen denean. Miazkatu beharko da. Bizkaieraz larrua nola esaten da. Narrutan egin nahi duten mendik irten da. Tradizionalak hemen egiten du txortan. Hobean izango da edo non benetan. Aluari deitzeko modu desberdina. Potxoleta edo potxa dena atsegina. Sexu gogoz egoten den animalia. Zaila ezin izan ta behar gizakia. Oia, nazaldo. Susara. Bronka beste batzuei, Ez zen diari. Aluari ere holan esaten dioten.
tortolari zeo zer esan nahi nioke. Gaur barruko arropak ditugu honela. Utopia da hori ez ditut bestela da. Ume. Agaro, uste bezala ume eta arretura ipurra. Dale, Mayalen! Zeta, hori egiten dugu elkar laztantzeko. Zirri. Zirria publikoa katxondoan zego. Egoki. Mucha batería no le queda, No. Hasiko gara. Lehenengo perbertsolaria heltzear dago. Jumene, hobotza gaina. Hemen daukazu, Jumene zure kartzelako gaiaren eszenatokia. Hemen behar dituzun takoietako batzuk aukeratu, jantzi, eta bertsoa, aukeratu zure guztoko enaginen takonak dago. Jogurina gero bat utzi bizigunak, por cierto. Gero jogurina. Bueno, hasiko gara gaiarekin. Perbertsolaria prest. Jumene, gau osoa daramazu lanean. Pool dantzeko barran dantzan. Besteen aisialdia alaitzen. Goizeko 6ak dira eta takoietatik jaisteko momentua heldu da. Bi bertsotarako gaia eta bertso artean, mesedez, dantza bat eskaini beharko dugu. Gau osoa daramazu lanean. Pool dantzeko barran dantzan, besteen aisialdua alaitzen. Goizeko 6ak dira eta takoietatik jaisteko momentua heldu da. Bertso eta bertso artean, dantza bat. Lasai. Amaratuko da? Paulo. No, hori da lo que lleva grabando. Dios, una catástrofe, chaval. Legea askotan daukagunez, denok ondo pasatzea. Barra hau hemen bihur daiteke,
batzuentzat trantzea, naiz ta erraza den batzuentzat, zerbait gogorra altxatzea, beste aldean denbora ez da maiz horren errespasea, takoi gainean zeinen erraza degun oreka galtzea. Berdin zait nintzen drag queen edota, berdin zait gaur nintzen drako, gaua maiz ez zait orain denbora, bezain erresta pasako, naiz ta errazago egiteko, baditugun hainbat gako, besteentzako bizi naiz baina, noiz da hau dena pasako, takoiak erantzita xiko naiz gaur lanean neurezako. Patori zapatarik gustukoenak.
Bueno. Jantzita ditu nola, bai? Barrara eutxi. Barrara eutxita hartu mikroa, bai? Txoin, Ez que ez da ikusten hemen diguarra, tio. A ver. Ez que mikro horrekin ez da ikusten. Bueno, nahi, hemen daukazu kartzelako gaia. Barkatu, Ke gehiago ere bota daiteke, Bueno, Unai, gau osoa daramazu lanean poldantzeko barran dantzan, besteen aisialdia alaitzen. Goizeko 6ak dira eta takoietatik jaisteko momentua heldu da. Bi bertsotarako gaia eta, importante, bertso eta bertso artean dantza bat eskaini behar diguzu. Bai, ala bai. Gau osoa daramazu lanean poldantzeko barran dantzan, besteen aisialdia alaitzen. Goizeko 6ak dira eta takoietatik jaisteko momentua heldu da. Bi bertsotarako gaia, eta bertso artean dantza. Goizeko 6etan irten, ta arratsaldean sartu. Auzoan hainbeste gizon, sartzera dena ausartu. Tarima gainean nago, ta takoia ere altu. Lehen minutuan jazaizkit bi baboso urreratu. Takoia jarri buruan, atzerantzanik sakatu. Joder, que puto cuerpazo, esantani bedeinkatu. Dantzatzeko eskatu dit eta naiztanik ukatu. Peretxera doa eta badu zertan masturbatu. Oraindik dauzkat ondoan, ze egoera zitala. Ez dakite dela lan bat, espero ez den apala. Baina putetxe batean dena denez informala. Arrotzen doa jendea orduak pasatu ala. Zertan hemen hurbildu zait, ukitu nire magala. Dantzatzen jarraitu nahi dut, askea naiz berehala. Nik gozatzen dut ta ez daki, dela dantza bat mundiala. Ta berarentzako ez nik, nigatik egin dudala.
Hemen ditugu zortzi perbertsolariak eta zortzi hauen artean dago urtengo irabazlea. Ulertzen da, Txalometroak ere kamara baten kidu dantza aztertzeko, eta redobleak behar ditugu irabazlean orden jakiteko. Ez dago segedilla? Julen? Julen? Ez dago segedilla? Ez dago segedilla? Eta 2008ko bertxorrondako bertxolarik bertxoena berriro ere. Unai! superatu dira. Baina beste ere txalo bero bat, beste parte bertsolari bertso ronda hau perbertsoa da eta sariak ere perbertsoak izango dira. Sariarekin batera agurra eta dantza bat, bakoitzak. Hasiko gara postuaren horrenik gabe, hasiko gara lehenengo sariarekin. Jolas bat, hipoteka! Disfruta esan zutuan. Entzuko dugu Germanen agurra eta ikusiko dugu bero. ¿Qué le pasa a Jordi? ¿Qué le pasa a Jordi? A ver, atraco de Maren, ¿no? ¿Maren? ¿Maren? Perfecto. Pa'l Reels. Norbaitek hori probatu nahi du, proposamen bat hori da. Aimendiburu Nacho Bidala,
eginda honen neurura. Gatillazo hau konpondu eta joan gaitezen antzokira. Baina ojala txortaldi denak horren ederrak balira. Grabatu dizkiot bideoak gaur. Biharko bideoan agertuko dira finalistak eta Maiek. De hecho... Nik ere gozatua hartu dut zuen modura itzela ta antzokian segituko dut gaur gau honetan gaubela nola aurkeztu naizen ikasle eta prekario bezala dagon jostailu garestiena ekarri diatela eskerrik asko zezingo nuke ordaindu Es lo mejor. Gutzean margotzeko eta gozatzeko hartuko gara hartxo bat kontuz. A ver, In English. Warning may lead to extreme excitement. Mira esto de celular. Eta atera nuen festa, gaztan nintzena, pero... Grabatuko, no? Ni hobe mikroarekin etorriko naiz dantzara. Ikaragarri galdu dut saio honetan ikara. Ta naiz ez garen paretak gure gorputzen pintada. Urrunekoak gozatu dugu bertatik bertara. Dugu bertatik bertara. Boa eta antifazak espaingorrita maskara. Barra vertikaletatik barra horizontaletara. Bilbo zuk nahi duzunean berriz ikusiko gara. Zezentzu guztietan hau plazer handi bat izan da. Zezentzu guztietan hau
handi bat izan. Zorionak gaur unairi euki ditu eta lanak eta antolakuntzari doaz gaurko txalo danak. Bastantes problemas tiene ya. Baina juguete hauekin moztu dizkidate planak. Azantzaren zorionak, 25 izanak. Badauden tonazioan, horko gamak eta gamak, eta oroitu nahi ditut azkenean nire panak, inork ez dituelako horrelako juliganak. Que parece ser que vibra. Está aquí oso ondo nola funtzionatzen duen. Esango diguzu probatzen duenean, ja, hurrengo urtean edo. Cuando era chiqui en mi barrio entzuten zen. Todo grabado. Alde antolatzaileari besarkadaz besoa, dena hain perbertsoa, bentanatik bota dute ia etxe osoa, ia etxe osoa. Garailatzenen ostean hain marrubi gozoa, entzuleen pultzoa, horren lubrikanten mugitzen du bertzoa. Lubrikanteari esker dabil bertzoa, esker dabil bertzoa.
sariduna izango da gure Paule Loizaga. Batzuk jakingo duzu eserten, normalitas. Batzuk. Perbertsioak ez baitu, zertan ekarri kaltea, adibide urtetako, girota txalokatea, eskerrak antolatzaiek, daukaten borondatea, beraiei esker baitugu, guk dakargun aldartean. Baina esaten dutenez, pasa dut adintartea, norbaitek erakus dezan berezko daukan artea. Norbaitek erakus dezan berezko daukan artea. Horrela ederra baita bertsolari izatea. Eta hurrengo sariduna, Ander Urtegai. Hemen daukagu Pacto de Amor jolasa, kontatu dugu zuretzako, Only for Lovers. Zorionak Julene eta mendiburu zutan egon zarete biok buruz buru birak mantxo kolore ederra hartu du ta premiorik onena zeuentzat seguru giro honekin danok irabazi dugu giro honekin danok irabazi dugu. A ver qué baila esto. Tarain bai, heldu gara azkenengora edo lehenengora kasu honetan. Tengo irabazleari Unai Mendiburu. Eta berarentzat hainbat opari ditugu. Zailago jarriko diogu ez diogu eta behar bertsoa gauza bat, hainbat gauzari. Baukago hemen Flexiperik. Un aire material que llegue. Joku asko, bueno, latigo asko. Eraztuna, oso nola jartzen diren ez dakizkigun gauzak. Eta dado pillo bat. Dado pillo bat, jolazteko. Norbaitek ligatu nahi badu gaur gazan txokian. Txalo bere bat berriro Unai Mendibururi. ¡Ay!
Naiz jendea kontra egon eta sentitu naufrago, bihotzez eskertu nahi dut, zuekin zorretan nago. Boxeoan hasi zena, gero Webster bat igaro, bertsoa eta euskera, beste zer baino lehenago, beste zer baino lehenago. Hemendik entzuten dira, gure txiste zuen trago, gaur morbo pixkat ahoan, ta pixkat katxondoago. Naiz eta ez den ikusten, ta sentitzen den arraro, ez dute onartzen baina Bilbo euskaldun bat badago. Ez dute onartzen baina Bilbo euskaldun bat badago. Zatozuna da etzan segin ere, kindantzan izkoxoak belarrira erzan. Egin hemen igurtzi jarraitu hor, poliki desio bat da gorputz bi. Zure zilborre